Yo creo que el equipo tiene buena pinta, muy buena pinta este Itxura ona. Oso ona hartzen diot taldeari denboraldi hontan. Oraindik bizpairu entrenamendu baino ez ditugu egin, baina nik uste dut etorri direne jokalariek asko emango digutela. Que tienen que tienen cosas, ¿no? Que nos van a dar que nos van a dar cosas todos, además.